Hegazkintzarrak bombaz beterik, odei mokorren artian, milaka mina itxasoan ta, submarinuak urpian, oie gertutzen ibili dira, joan daneko aspaldian, morotaleman italiarrak, faxista hoiekin tartian. Abenduaren 26an, lehendabiziko bisita, goitikan bera abitu ziran, euren mendiak utzita, San Andreskoak tinko egonik, bazetu zela ikusita, oiek ez zuten asko usteko, zuek alagu jarrita. Guziak ziran 300 bat, bi erronkan ornituak, guzapaltzeko itxaropenez, arrotu zeuren buruak, San Andreskoak etzegozten lo, baizik ondo armatuak, oso laizter makurtu ziraden, faxistan buru arruak. Hirurogeita 15 hilak, euneta gehiago zauritu, euren buruak horla ikusirik, ezin aurrera jarraitu, batzuk batetik bestek bestetik, atzerantz ziran abitu, horlako zurra eramaterik, ez zuten asko pentsatu. Lehenenik oiek pentsatzen zuten, hilko ginala guziak, baina oraindik gure kuadrillan, bagera gizon biziak, indar handiko armak dauzkagu, soinean ondo jantziak, gure menpe geldituko dira, reketean kerguziak, indar handiko armak dauzkagu, soinean ondo jantziak, gure menpe geldituko dira, reketean kerguziak.